Ivan. Zertan gitu beki? Zienilukia ez dugu. Hau, biztiokoa, ustion. Atxalde honere hemen irisagitik helu gira beriz, eta zuzenean mostura batukan dugu beraz ez tekitu hartu zineztenez, zenta argi indaja joan dauku ualderen ondotik EDF-a eta ari ziren konpontzen, eta hala beraz horren batez joan da, eta lekuak kalmatu dira, eta guai egia erran, ahunt berotzen nahi dira, zenta jendek goitatua zuten partida oai beren hasten da, lehen tantoa oai beren hasi da, eta handai agendako izan da, eta erran behar da, giroa frango bero da hemen, Hala, gure pilotariak hemen ditugu, beraz, aurkezteko, hastapenetik hasiko niz, beraz, handaiako ekiparen kondu ari diren pilotariak, egoaldeko bizkaitar pilotariak, beraz, izanen dira alde batetik eta entzinetik hariko baita Otxinaiteko denbora. Ekizia ziarruzta, 25 urtekoa, eta Inar Ugarte, berekin nahi dena, pizkatxar jago dena, 30 urte dituzte. Eta hala, bizkaitarrak ditugu, eta endaiako ekiparen konduari dira. Eta parianekoan dituzte atzarriko Iban Antxordoki, eta Bixente Gerrat, biak 28 urte dituzte. Eta hainitz hitzen maiten du finala hunek, jande, zenta hainitz joko pentsatzen dugu izan direla, zenta hainitz joko eta salutasun maiten dute lau pilotari hauek. Ostian egin ikusi ditugun erreportaietan nigo hartu naiz lauak adostzila, bai kafea maite duzutela eta baita ere pilota biziak maite zituztela, beraz ikusiko zeman duen partida hontan. Beraz, segidan txartuko gira barne pilota finala hontarat, beraz, egan behi. Bai, eta bizi-bizia hasi dira, ez dute berotzeko denbora falta igugan, horren erdi bat baino gehiago pastu dute berotzen, argindak etorri artean, eta sartu dira sutan, eta bereziki hor bi bizkaitarrak, endaiaren konduari direnak, sutan hasi dira, biziki fite eta bortitz, ara. Sua aipatzen baituzu, erramera da, ez dira bakarrik bizkaitarrak, zenta autobus bat osoa dinda hemen hilsagiraino eta ikusitugu sartzean eta zinez motibatua dira eta gogotik nahi dute partida hau segitu eta zinez nahi dute animatu hilsako trinketa, Zer egiten du, holako giroa ikustia. Bai, ostion aurkezpenetan oartu gira bizkaitarrak aurkeztu dituztela, jendea sustengatzen hasi da zela partaka, baina atzarrikoak aurkeztu dituzelaik ere errefera ukan dute. Hala, hor dira. Girotu da beroa giroa berotu da eta egia trinketa zanpez betia hola ikustea plazer bada eta giro eder jaikin eta partida ere hasteko ongi hasi da, behar bada atzarrikoak uzkurrago bezala, baina nik uste joanen den partida argaren bete. Egan behar da, bizkaitar horiek jokoan hasten dutela eta beti ari dira bat bestiari laguntzen eta oiukatzen eta hola, zinez gaitzako giroa emaiten dutela trinketian berian eta sendiarazten dute publikoari. Ara, Ibanek ezin egin ez bai arte eta deliberatu du behar zola arroto
Lehenak utxintu, bena hau ez du utxin, hau sartu zaio gireko Eta sarean. mentalarentzat beti importanta da, lehen pundua, zenta lauetara joan ziren bizkaitarrak, endaiarrak, beraz laueta 0 irabazten zuten, beraz lehen pundua egiten dutena zuraiderrek importanta da. Beraz, abiatuko da botatzera Tibadan txordoki, beraz. Ezkerretik. Xuxen, airetik untsasko hartzen du Ekiziarustak. Falta zen hori, bai. Falta zen. Eskuineko beharri hortan jodu lehenik izkimotza okitu aintzin, eta beraz, falta. Jan behar da, pilota horiek ostian hartua ginen, frango tipia fisikoki eta frango tipia dira. Ez uste zinez trinketeko haunditasuna eta indarra hola ikusiz gorputzez hasteko. Ba, gorputzez txipia, baina azkarrak biziki eta biziak, eta orduan beren pilota fite heldu da, finki jotzen dute alare, argi da. Pilota edera iban entzat, gibera joiten gindu, eta bai, fite joan da. Ibanek sartzen dela iminiten du, bai. Ba, lehen ere ikusi izan ditugu pilotari txikiak trinketetan biziki onak eta doaina hainitzekin, egia bere eta hain jager eta olakoak, eta beste hainitz, orduan bada tokia denentzat trinketean. Falta. Atzarrik bere ala jardoki du, lau eta batez abiatuak, eta Iban sartu da jokoan. Jendeak ere txaluka ala baina lehen berdinketa zinezitzen baiten duen partida, eta menton hor dira, bi ekipak hor dira lehiatzen, eta beraz lehen berdinketa lauetan egiten dute. Abiatzen da Iban antxordoki botatzera, eta beti urrun, alde honetan gibea joen da, pilota gogorra, inarentzat baina ondoratzen du. Untxas egitu du hor ere. Zinez, gogotik emaiten du, Bai. Hor da bere lekuan. Santza bizkatekin hor. Alde honetan bai. Txosta, atxeman du. Eta hori ikusi duzu. Falta egiten badu ere, beti hor dira bat besteari laguntzeko, eta emikiarekin ikusten duzu zuen pantailetan. Eskun joanen da pilota hau, hala, oai. Gero ez da geri, bina. Botatzen badu ere, ezin du honeatu Maleuski. Are, Iban antxordoki boteat, handiuntan eskun jo egiten du, itzulian deliberatzen du hartzea, untxasko ere maiten du. Bai, paretaiken biziki poliki, bai. Piskat hutsi egiten du. Bai. Untxasko taulatzen gibeleat, pilotatzaga, ez, ateatzen dako Bixente. Bai, edeja. Luzatoz, ederke. Eta barnean. Eta bai, sartzen dako, Bai, fisikoki hor ez da, zinez bere haunditasunarekin eta urjun joiten dira bere pilota, Bai. Bixentek erakutsi nahi du gaur lana emanen duela, endaiako talde hori, endaiak taldeari. Aipatu dute, gibelian zela agakoa eta nahi zutela gibelian atxiki joko hori urjun jo eginez endaiak kontra. Eta salua berriz joan aintzineat gure zuraiderak, zazpi eta lau. Bai. Bat bestien ondotik, dira punduak metatzen. Txantxo motzak, baina fite joiten da, zinez bada biadura haundia eta intentsitatea. Bortitz sakatzen du, hainan ekartzen ongi, bai. Artesare, hor da inar honeatzeko. Ongi joa zangotan. Zer airea duena bizia dira. Ekiziarustak. Taula eder bat. Bixentek untzat inkatzen ere. Eta segitzen du Bixentek. Ongi galdeina zuen. Tinkatzeute jokoa, Eta pilotan itzek dian. Ez, denak ezker dira. Bai. Eta aldiuntan... Taulan laguntza, bai. Altzen da. Hale, Bixente neko pilota edera. Azkartu egiten duki bererat. Kasu, ipareta ez. Ongi. Iban. Aire berriz Iban. Hore, Xuxen, Txasko.
ze pundua egiten duten, argi-gerria da, bizitasunean eta pilota beti ongiko katuz, edera. Ikusten da, bi pilotariak, bi ekipetakoak, biak besoak altxatuz eta zinez, ikusten dute, baute naukeria eta intentsitatea, sustut lehen pundu horietan gaina hartzeko importanta da. Partida eder bat ikusiko dugu, naski, hola segitzen badute. Berriz lau pundu haintzen, gure atzarriko pilotariak, 8 eta 4 irabazten baitute, pilotako korra ainarentzat, bezala ez. Entxeatu da. Haundi izanen zen, horako bat, hilu balu baina. Taula atxeman balu gero, zendako ez. Ez behazazu, emeki da. Emekiana, aldo bezala, txasko hartua, gure, minesker gure teknikalariari eta kamerariari, leku unian zen, oino. Are, Ibanen txaka bortitzak. Itzulian, txasko ezkerraz, bai. Eta edera Bicenterentzat, taula ez, pareta lortzen du. Haure, pilota ezker, goiti egiten dako, ezkerraz, hone hartzen txasko. Xentek edera, lehen xaria, ez du kausitzen. Berriz ezkerraz. Zura idarrak aidira ezkar ataka, mainan denak heldu dira behitz. Oa iguanaz. Uste baino lehenako, batea zaio taulatik, bai. Parrita usu zura idarren dako da, baina ere hor dire ez dute apantzaike amor eman nahi, ez dira hartaikaria endai hartak, Hortan da, atzari nausituko da seurre jokoan, indarrez eta jokoz, baina bestiak beti hor, atxiki gaute, orduan zura idarrak dudazteko aski izanen den ikusiko dugu. Zinez, zura idarrek ere, nahi dute azkarra izan, azkarra hasten dira estapen untan. Eta lau berdin balima ziren, 6 tanto segidan egintuzte, 10 joiteko, 10 lau. Denak ona, segi. Fitel du da. Ibanek eta ere maitean, Ze ritmoa zartzen duen Ibanek, behazu bai. Eta hori, Paretu bai. bortitza du, ez? Eta ekartzen. Eta hone hartzen. Hale, jendeare txaluka hemen. Giroaren emaiteko. Hare. Buah. Hale, oinu gibilen izanen da, behiz ezkerraz inarru garteren zata. Artesare. Oino, Ta hori ere ere maiten du. Hale, jendeak txaluka oino. Lehen txari hau txindo. Teatuko dako atx. Baina gastua izanen da, sartuko da. Atzakazin. Ez du xantzai gukan inar ugartek Maliuski. Ez du nehatu, uste ginoen itzulian jaliko zakola, binan ez eskina onkitu du eta berriz xareat sartu dako Maliuski. Ze, ritmoa emaiten duten hor zura idarrek, argi-gerria da. Atxantua dira, inar eta eki. Bereziki inar, sekulako defentsa erakusten nahi da. Pentsatzen nuen gehiago endaiarrek nahiko zituztela ito zura idarrak, benen ez, nahi dute berek eman beren presio hori. Ekartzer du, etzen egun. Hale, endaiarrak motivatuak eta oiuka ari, balbestaren laguntzen, hor? Bost eta hameka dira. Lehen gintzetan bizkaitarrak hasi dira, atzarri ezin sartuz, Iban gero hasi delaik jokoan, gero saketik ere lau bosak esartu, eta itzulikatu dute partida, berriz eman dira buru. Eta lehen pausa, beraz endaiarrek deliberatu dute joitea beren laguntzaileen ikustera, Mikel Larralderi buruz taula zola hontarat, hemen ikusten dituzue zura idarrak ere. Bai, pausa baita, ez dakit amaiur gure lankidea presden, elkarrizketa atzuiteko prestatu zen. Finalaren zat, beraz, dispositibo haundi bakartu ditugu eta amaiur ukanen dugu, istapagoiti behiti, publikoan horrendi, jenderi galdekizeko beren ikus moldia eta publikoan barna izanen dena. Berantxako eginen du. Berantxako ikusko dugu bai. Bai, egan behar da hemen plato bat bazela eta hori argiak galarazi duela, bi partiden artean, eta orduan
orduan teknikoki ere denak behitz behar ditugu Bai. plantan ezagri. Ditugu edo dituzte, gure egisa da. Gure erretxera. Itza ez zaigu moztu guri. Atxiki dugu. Sorta batetan eta behizain zina guretako, erretxera guretako. Bai. Ale, abiatuko da botatzera, teki izia justa, nondik botatuko duen. Ale, animatzen trikot da ere eta beren sustengatzaileak hor dira. Ezkerreko aldetik, ez du pareta honkitzen. Aixe, Bicentek. Untxasko Bicentek erratek, berriz gibe, ez pareta honkitzen dako. Goxio joan. Untxa, lotzen du jokoa dire ezker, Bai, denak tinkatzen tuzte. Untxa, komprenituzte trinketeko mekanismoak eta teknika. Honeatzen. Eta bildu. Ateatuko dako Bicenteri, ez dako ateatu. Lehertu dako ostian bezala. Lehertzen da hor pilota, bai. Ostian bezala, taula ez da egiazko, ez da murruz taula hau, eta kentzen dena da. Eta biztan da, barne hutsa baitu, ebe jo egiten duarik, lehertzen da, eta ez da ateatzen. Beraz, gorrien dako izanen da pundu hau. Ikusten duzu, Iban Antxorloki hatxaren hartzen. Atik, iduriz, eki ziarrustak hor behatzean lehertu dako pilota, eta... Gaizki jogu, zerbait gertu zoi hori. Berriz abiatua da botatzerat. Ale, 6 eta hameka. Eki ziarrusta botean. Eskueneko pareta lortzen duen txasko. Airetik, Bicentek errainen ez du oneatu alizan. Artu behar zuen airetik, bai, ongi sakatua zen, pumpetik gero zuen lekuik izanen. Karriko du, Bicentek, nolako sakea, gero ere. Haure eskueneko paretatik, eta bai txasko sartzen da, pumpasare. Hor, ez zuen tokirik airez sartzeko ere, zen batek gora pilota, eta urguntzen hemen pareta gibeleko saretik aski urbil, eta orduan. Untsa botatu du ikizia justak, bai. Hirugarren sakea, bai, sartzen duena. Haure eskueneko paretatik, airetik lotu da. Bai, oaikoan ekarri du biziki ongi. Utsiten dute hor, Bi pilota erdian utzi dituztenak. Bai. Ez ginen hola usatuak. Ara, bai, xuxen du Bicentek. Hori, zoin ongi tiatu eta kiltze. Ikusia zuen anta, Jonazen, baina ez du bildoa izan partida hau. Indar gutiekin jo du, eta orduan lehertu da, eta ez zaio atera, uste bezen bat atera, bai. Emekian ikusiko dugu, estikian ikusiko dugu, bere gorputza botatzen, baina Mari Ruski ez du, segidan sortitu da, zinez ikusteko, nola atletikoak diren gure pilotari horiek, baina ez du bildoa izan. Hale, nahiak berriz gebilan, eta zure idarrak botean hamabi garen botearen zat, hamabi eta sortzi. Isake bortitza. Zaha hori lotu behartzen eta honeatzen du. Ona, segi. Hau ere zaha du, ezkerra zerra. Eta honeatzen du. Ikara egia. Eta behazu, hori. Kasik eman dio berriz. Efetua ikin. Hau ere lotua zen, seginen du, ezkerra. Xarea. Eta hala. Bi besoa gaintzinatu, zare? Bat bestiari buruz, Bai. Ez dute, hola utziko apantzeik ere partida hau. Eta zaleak ere hemen, oiuka sustengatzen. Giro edeka da, trinketian, Jendeak ere publikoan irri egiten du, zinez plazer hartzen du, denentzat da plazera. Plazer egiten du holako pilota partida bat ikustea eta holako giroa trinketean. Ara, bai, bizkaitarrak, berriz urbiltzen ari, eta... Lauetan geletu ziren. Ikusten da, saketik denak egiten duela diferentzia, azkenean. Sake ona. Hau ere, eta bai, sartzen dena. Zigarri sake ona, bai. Bai, berdintan dira, saketik, bakotxak. Sartu dituzte lau sake. Entzuten intuan irratian mintzatzen, erraiten zuten, trebatzen zinela batzutan, trinket batzutan, bate gibeleko sarri gabe, bate tauari gabe, beraz, zinez, holako botetan
trebatzeko, ez da ise, eta Bai. anta untxasko emaiten dako, Bai. Eta hor ere, Oi. eta bai, Hau ere. entxeatu da iban antxordoki sartzetik, Bai. azkenekoa sartu bako, beraz, entxeatu da airetik lotzea, beran ez du honeatu alitzan. Beraz, gorri izanen da pundu, endaiaren alde. Ez du egez, ez baita goratik heldu hor pilota airez sartzeko. Oran, obedu kasik ibilean egon, baina autua fite egin behar da, hor airez. Hor ere dudaukan Bai, du, ja. eta bat, garrinatzen dira, nahi dute, onartu, beran, ez dute onartu. Eta jendeak xalukaz, eta bigarren berdintzea dugu, lehen lauetan zen, oi hamabitan, bigarren berdintzea, eta jendea zinez gogotik aidat txalotzen, Bai. zinez nahi dute ikusgarri eta pilota partie eder bat ikusi. Bai, beharko du sake hori bildu, bestenaz Eta begitze aldinkan, ez, ateatzen autu dako, ona pilota egin du, edera, bai. ziarrustak gibelerata, Are, Behertzen dako hau ere, beha honeate du. Bai. ekik aldiuntan eskuniko paletaekin, eta bai, ebe lehen aldikotz endaiarrak aintzinean, ezkoniz Bai. trompatzen, hamairu eta hamabitan aintzinean pasatzen dira. Hausakt ari dira hor, saketik janik ekik biziki untsa sekatzen du, atxemana du hemen gibeleko eskuineko pareta hori. Zinez neugian atxeman du, eta gero, eskuin tiratu, eta badakite baina nahasazi behar dituzte, konfientzia galazi atzagiri. Hortan dute, esantza. Deskiti eskuineko paretatik, lotzen da aintzini Iban Antxordoki. Ikoan ederki ikarri du, Txasko tinkatu hori eta ula eder bat. Ez du besoa hondia, binan beti ezker du inar ugartek bere pilota, Bai. Vicente Gongi. Utxe egin du, Vicentek. Bai, taula Eta luze bat. inargun artekun txasko gibeleat, hau ere lehertzen da, binan oneratzen du aleri Vicente Garratek. Bai. Hale, pilota edera, zeiten du, eskuina. Bai, iguanez. Ziloa lortzen, Maleuski. Ateatzen da, berriz ezker. Endaiarrak nagusi dira hor. Bai, Bestiak- hastapenean ikusi ginen Bai. Vicente Garrat biziki azkarra izela eta giberean atxikitzen Bai. zituela, binan horrekatu da gehiago. Bai. Ez du nahi bezala kausitzen. Ara, bai. Alde honetan hatik Bai, lehen gauko. sarian ukan du. Bai. Eta hirugarren berdinketa izanen da 13. Azan, pundu eder bat hori, Biziki, bai. frango untsa horrekatua. Eta perdendako izanen da, berdin behala berdintzen dute, nahiakak pundu batez aintzinen balima ziren ere. Ebe ez dituzte luzazutzia aintzinean zuraidarek. Berriz hartu dute botea segidan zuraidarek beraz. Bai, beti arriskoa da Ibanen sakea egin, berriz diferentzia txiki bat itea. Bai arte hola gertatu da, saketik pundu batzu edo punduen ondotik, sakeen ondotik dominazioa heldu eta baina hor, errefera izan dut berehala. Ezker sakatu du, zoin ongi errefera. Ezkerraz Ezkerraz urron. Untsasko taulatzen Vicente Garratek. Lutua ezker. Zekalapita intzin hortan, biak hor, taka-taka. Aliuntan falta Iban Bai. Antxordokik gainan zen. Gaineko alian zen Maliruski. Sakea ez du baliatu, eta gero gibelka izan dira pixkat jokoan. Eta bi aintzineko artean hortikitaka. Eta Antxordokiri eskapatu zaiago iti bai. Hala, eta hemen ikusten ditugu hego aldeko neska gazte batzu ez dutuztena, behar betzutena sobera trinketeko joko ikusia, eta beren lagunek esplikatzen dakote, eta bai, badera pareta bat, badera marra bat gainean, eta gaineko aldean falta dela beraz. Eskuska falta, gero sarean eta palazko jokoetan eta ona emaiten dute. Beharriak bai. Bai. Hale, Vicente Garrat, taulatzen urrun, inarru gartek ezkerraz. Hori, ze ezkerra. Bai, Zen lekurat igorri du berriz. Eta bai. Eta berriz falta. Falta Vicente Garratek. Hori atzarrikoen partetik, azken utxoriek ez dira usaiekoak, ez dira hola usatuak. Usaian baute dominatzeko indarra hundia, erritmoa ezartzeko, baina defentsare baute ikara egia. Hor,
Ez da hola gertatu ikusiko dugu agian... Eta gure inguruan ere entzuten dira pariatzaileak, egan nahi du, horiek ere hor direla, bazuten, partida ere baten mentura eta hunaratu bidu dira horiek ere. Bai. Eta parioak libro, Hor, elgarren bete. Ez da erraiten ala. Beti lehen txare hortan, kalapita bi aintzinen artean. Eta bildu du. Ibanek Ina Ugartek. sartzen delaik. Ezkerra zoino Ugartek, untxasko. Hai. Oino ezkerra. Utxegin du hori. Utxegin du. Ez du egitzu utxegita, baina falta egin du. Luzatu du gogotik ezker hori, nahi zuen ostuko pilota ingisa urgun ezagri. Baina utxindu ez dute beti iten ala. Ritmo handiko partida da, bizi-bizia dira. Stikian ikusiko duzu eta bai. Mali Uski segidan xarea txartu da hau. Ikusentzuleri parioka ida bat joan. Gaixelekua. Labur gindu, Bixentek. Bixentek ez, Ibanek barkatu. Hala behiz, luze. Itzulian bilduko duena, bai, Gaixelekua. Izkimotza. Eta horla, ziziguruzta. Pilota edera Ugarteren zata, eta ez, xarea buruz. Gibel. Ongi Ibanek. Bixenteren zata, pilota edera. Ezkerra txikitzen duena. Taula luze, bizikuntza, behaz du gire, non emanten duen behiz. Aixe moitzen dute pilota, giloktatik, Ziarriuntza tinkatzen jokoa. Ina Ugartek untxasko, ino biltzen ezker. Iban... Aintzinekoak sartzen dira igare. Airastatu Iban, hori. Bizida pilota. Pilota edera, Iban Antxardokirentzat, Gibel. Hor miniten du, Behar da azpian gelituko zen, deliberatu du airetik hartzea, eta Euski du, argunto Gibel zen, kasik trinket zolan zen, eta ez du berdino alizan. Baina ez du uneatu alizan. Baina berdinketa ipatzen baitut, orain da, laugarren berdinketa. Hamairuetan zen azkena, hamabostetan dira. Hamabost eta hamairu berazen da jarentzat. Hamabostena berdin behatu. Hamabostena berdin. Sakea behar du baliatu, azken sakeak ez ditu bat kausitu Ibanek. Guai bai. Hautzaka du, Paretaren kontra antxatu da bazterretik hartzea Ina Ungarte, baina ezin du uneatu alizan Maleroski partida pilota hau. Beraz, zura idahak berri zain zinean. Usten gibidean ziren, eta berri zain zinean pastu dira. Baina antxorduki beti ezkerretik. Eskuliko paritari buruz, alduen bezala Ugartek, untxasko. Untxasko, bai. Bixentek. Lehen txarea miatu du, baina hor zen. Ezkerraz pegiki. Airetik untxasko. Aire deja. Ezkerraz oin Ugartek. Urruna. Nola egiten, bai. Eskuin. Hortzen, Iban. Bai, bizikuntza. Itzulian ateratuko dako. Ez. Lehertu da horre. Lehertu da Maleruski pilota hau eta perden alde izanen da. Hama zazpi gajena, hama zazpi eta hama bost zura idaren alde beraz. Horrak erita ongi indar guti ikin aldu delaik. Eta bino, biltzeko manera baztu, meinen Gibelera joan baita seka altxatu behar izan du bainitz eta jontzeio ezker. Gutetzara ere frango apalena, untxasko altxatzen du Ugartek. Errefera. Baita nola. Ikara egia, nola muitzen duten pilota, Ara taula. Zinezko trinketeko jokoa, ikusi duzu, saetxetik joz taulatuz, artesare zangotan. Ara, hoi behiz. Ez zitzugen joanen dako pilota eberra, beraz Bixentek ahaten zahata. Ez du bate baliatu, eskapatu zaio. Baina horrek tinka zangotara, are. Nahu. Zia guztak. Artesare.
Eskuintiato, Vicente, zein du? Heltzen da, heltzen da. Ona. Ezkerraz Bicenteek, alduen bezala. Artesare. Gibel ugartek, ben hortzen Hori. Bicente. Ale, beti Biak hor ziren. bizi da. Ibanek akzeleratzen. Abiadura maiten du. Taula edek bat. Airetik untsasko. Wow. Falta, ez duen itzin batiko beste egin ditu, baina ez duen itzekin, zinez... Hor behar hola, pilotak garbian ez du egin, baina hor akidurare bada, ne ustez, Hor egitmo gogean nahi dira, eta bat alde bat alabertziak memento batez inen ditu utxak, eta luzara Ostean zuk gaiten batek zigina. batuko du. Bazterretik aixeta mintzatzeko eta hola, baina zinez ezker ari dira, jotzen dute azkar eta hola, eta normal da batzutan amor emaitea pixkat Berriz izan. sake edeka. Eta beste berdinketa bat, hamazazpitan da, 5. berdinketa. Hor, 20. hamarkada untan, zinez hainiz berdinketa egin duzte, lau berdinketa, eta zinez jokoa horrekatua da, eta ez da, antxu partida erditon gira, eta nek ez da erraitean hor nagizutuko den momentuan. Eta untxasko botatzen du haino, Sakeak egiten dituen. beste bote bat, 8. botea du. 8. ari. Untxasko emaiten du, Bai. zinez lekeziak usten dituzte, mitzatzen dira bat bestiari zure idejek, baina nekeziak dituzte bote horren itzultzeko, Ez baita ise, behar du hautatu fite airetik sartu ala pumpetik, eta oaikoan jesako datu, ara. Garbi hau zen. Ugartek ere Ara, azkar. honek ere, ze joain duen. Gero, eta aldu zaio, baina. Eta tiatzen du xilo. Hori, biziki Zen edena. dugu, baina untxasko jo egina zuen eta punioen egin du. Zura idejak. Giberetik heldu dela pilota hola itzulian, Vicentek maite du eskuin hori miatzea, izkimotz, bi paret edo guaikoan xilo atxeman du, baina intentzioa ikin behaz. Tanto edeja, biziki. Hala, ikusiko duzu hor, abiadura emikian, txak. Kamerari buruzalu, eta Mariuski, endaierrek ezin dute honeatu. Ula! Zer xakia. Etzen biziki gora hori, Numbitan pilota Tiroa zen zenta. hori. Behatu du Christian Losegik errandu, zenta eskina hatxeman du, eta kasik berriz marraren beste aldeat berriz pastu da, binen ez? Ona zen ari, Ona zen barnean egon da. bai. Nik uste, emaiten duten bigarren sake bat hori, Egia. sekula pasatu balgu. Zuke arrazen duzu bai. Baina lehen falta kondatzen zen. Hor, ezkerreko pareteekin sakatu du. Ugartek hartzen du lehen bizik, untxasko taulatzen du Gibel Vicente Garrati buruz. Tiatu du hor ezkerraz eskuineko itximotzera, biskat utxala kausi, eta kausitu du baikoan. Eta nahiakak entzinen pasatzen dira jogoietan. Ez, atzarrikoak. Barkatu. Atzarrikoak, jogoietan pasatzen dira, jogoietan aldizkai dira. sortzi. Beti ezkerretik, eskuineko paretaz, aldiuntan nahiretik hartzen du, baina ez da heltzen. Ez da ise, muguan kitzen delarik, fitel hertzen da pilota eta iretik hartzeko ez da ise. Ez da bate ise, ez. Hor, ez dut egin. Gaina, entxatu da gaineko aireain apuñoekin jotzen. Hor, Vicente kostion saetxetik hartu du. Ikusi behar. Ez da egez. Aldiuntan apala. Alta lekua bat zuen. Bai, duritzen zuen leku gehiago bat zela eta ez zela gibelago heltzen, baina ez du nehatu ahal izan. Beraz, zura idaren alde izanen da. Lau pundusekin dituzte, 22 eta 18 beraz. Bai, eta 8 saka, eta orduan gerida baditugu bi partida honetan, saketik ite dute difentzia askipuiki, zenta partia erditan 8 sakea iniz da, bako txendako. Baina gero jokoan direlaik biziki pundu edekak iten dituzte, atakatuak. Horitzara, behan txasko nehatzen du Ugartek. Eta guai jokatuko dute Zulian hau Ugarten zat, bai, pilota edera, uneke hori. bi paretekin behan ez da sartzen. Vicente Garrat. Helduko da, bai heldu da. Pausatu du, heldu da Giberetik. Biak lugian dira, bi gibelan biaka. Ze pena.
Nahi zuet, prisaka jo pilota hori difentzian iteko benan. Joan zaioko iti. Ikusi ditugu, bi gibelikoak lurrian ziren hegestan hor pilotak ezin bilduz, eta hala, ez dute batez besteak barkatzen apantzia azken punduraino, Hor, ikusten duzu, Maleruski oio egiten du Iban Antxordoki. Segitu du pilota, binen falta joan dako. Are, bai, sakein beldurra behitz, gibeleko entzat. Kasu. Pareta iten altzuen, benen aire seo jadu Bixente eta are, baliatzen da. Ateatuko dako ugarteri, gibel, edera ateatuko dako. Maite ditu horiek. Ara, tiatzen du behiz eskuineko sokortan. Zuk erran duzuna, itzulian heldu dinak, bizike maitetu eskun jo egitea, jokoa harrotzen du hor, biparetekin. Eta aintzineko indako ez da bat egez, ez dakizu izkimotza aintzinatu dauzun, edo bi paret hortai nola etorriko den zangotara sareari buruz ez da bat egez, eta ara, hoi ire zin izan du, ekarri, ekik. Ale, zuraidera botatzen behiz, eskuniko paretatik, baina labur izanen da. Bai, biziki labur, bai. Ugartek apuño untsasko beten dako. Apuño hori, bai. Ara, tinkatzen, lehen sarian zen hori, eta nola kendu duen, bai. Bunjo egiten du Ibanek. Hori pareta, sarea etzen urgon. Ezkerra, zuntxasko ere maiten Ugartek. Bixente Garratek, azpian Ugartek segitzen du. Oino azkar gibel, eta aliuntan, bai, guitu duen dako itzulian, baina ez da heltzen. Ez da heltzen. Denak ez zinek egi. Beraz, zuraidaken nako izanen da. Ogoita lau garen puntu hau. Ogoita lau eta hemeretzi. Ari dute difentzia pixka bat markatzen hor zuraidakek. Iban sartzen dela jokoan eten aldu difentzia ise. Zer da, endaierrek nola atxikiko uten ere fizikoki, eta hor lan handiak itetuzte atxikitzeko. Ez du eman izan azpitik hartu du eki ziar ustak, baina Maleruski falta joan dako pilota hau. Deskartati pino bat, eta azken berdinketa hamazazpitan zen, eta guai intzinat joan dira zuraiderak, hogoita bostetarat, hogoita bosteta emeretzi. Tentsio handia bada partiduntan ritmoa, hainiz tentsioa. Airetik hartu du, baina eskapatu dako ezker Maleruski. Eta behar zuen hartu, hene ustez barnean zen, sake bortitzak dira horiek. Ez dira goratik heldu, baina sarean zen hor. Indarra handia dute, piso handia pilota horiek. Zilo bat, horreita sei eta hemeretzi, zuk erraiten ziloen gaina hartzen zutela zure gostuko atzarriko pilotariek eta emaitzak ere hala emaiten du ikusterat. Hori, aire edera, zangotara bine ekartzen, Ibanek, Ziar ustak pilota edera du, zangoetarat, baina Ibanek untsaskoa altsatzen du. Bixentek. Bixentek, ezkerretik ezker eman du. Gaula eder bat, ezkerrez sartu beharko dina, bai. Zitzulean nahi zuen hartu, baina eskable gatu da eta ez du ere eman ahalizan Maleruski. Bixente hor da, jokoan, ostion, huts batzu imalin baditu, guai behiz partidan da. Ikusten duzu, nahi errak ikusi duzu zuen pantailetan Maleruski egiten duena ahal guztiak, baina Maleruski perde izan da pundu hau. Ezin du, uneatu ala izan. Baina, ez baitute hola utziko, ez da bate fini partida. Difentzia intare hori izanen dira. Bai, ona? Ona zen. Bai. Eta Ibanek ongi segitu du. Ara, behiz taula luze bat, trinketa zokotik. Apuñaz lotzen da haino, taula eder bat, gibela, atxikitzen duena Bixente Garrat. Dintan tinkatzen du. Eta bai, gurri izanen da, erdiak egintuzte, hogoi eta hogoita zazpi. Zuk egiten dizu nona, ez da, deus eginik oinu, naiz eta deskartatipi bat baduten eginik zuraiderrek. Baina ez dute apantzaiki hortan utziko endaiarrek. Ez dira hortan nahi bali madute
uste bali maute irazten aldutela, ez da bate egina ez. Eta badakite, atzagikoek bizikuntza badakite. Eta lotuko dira. Ikiziak usta botzia, almeti ezkerretik, eskuneko eskualdeuntarrat berriena, bai, Xake biziki ona. zaga haure, Bai. eta ezin du eman maleruski Vicente Garratek. Zoita bat garen pondua izanen da, enda jarentzat. Behatzigarren txakea. Atzagi amak xake. Miniteute saketik. Vicente ez daki nola eman, ikusiko dugu, zeiten duen. Iretik aldeuntan Vicente bai. Garrateka. Ale, Ibanek. Jo egitean, baina ez paretak hausetu du aldeuntan. Erdira, eskapatu zio. Ale, taula edera ugartak, baina Gainera joiten bada, kaso. Eta Ara eskuntuzko bekeiz. egiten duzuna. Ez du kausitu baikoan. Iban bere lekuan zen. Hore. Zinez, pilot partida hastapeina mezala nahi dituzte, Oi! hori soberakina. Bai. Zura idarrak nahi dituzte endaiakoak, endaiarrak gibelian atxiki, beraz ahal bezan gibel atxikiten dituzte, binan aldi untan erreusitu dakote. Bai, berda, pazientzia behar dute, zura idarrek, lasaitxeago. Landu jukoa, batzutan nahi dute indarrez fitiago nagusitu, bo. Xake zaila hor. Ez dako sartu, baina eskina diodako alere, beraz gogorzen Vicente Garraten zat eta ezin du unea alatu izan. Eta hala, Vicente Garratek sekatzen pixkat bere atxa berri zaintzina joiteko. Bai, baina argi garria da, gero ez dira gelditzen, ez dute pausarik hartzen. Ez. Nik ere atxauntuak ikusten ditut. Gero sakeak ere izaiten dira tartean, ez da dena jokoan, baina alare bat ala beste ez dira gelditzen sakean hartzeko, atxain hartzeko. Zer gustaren zatiuta edera erdian, eskun jo egiten du, baina hor da Iban Antxordoki. Aztegetik. Hori Iban, eta gara gibelka haziduan, nola Eta gibelka ugarteka onatzen du alere, onatzen du. Vicentek utxegin. Eta hor pleatuz, beti honeatu pilota. Ula. Ze Eta joa. ona da. Eta ona. Eta Vicente Garratek utzegin du, Itzuli egin du eskuneko pareta horrekin eta piskat jenatua izan da behar itzultzean pilota horrek efektu piskat hartu du eta ezin du ere eman maleruski. Eta behen da jarrako guretako eta gure partidaren zat, berriz urbiltzen ari dira. Hoita lauetan baitira, ikusten duzuen bezala, hogeita lau gorri eta hogeita zazpi perdentzat. Beti atzarrikoak aintzinean. Iduri du, hola joanen dela, partida. Batzu jonduz, baina gero bestiak urbilduz, eta burura ino tinko-tinkoa, ala emaiten du. Eta endaiarrak beti joan ten, bizi-bizia joiten, ez dute barkatu nahi, Bakarrik oita zazpita, oita sei dira, eta bakarrik pausa bat hartu dute Espainia zuka. Guk amaiurri eman nahi ginen itza behin. Ez gaituzte uzten. Ara, oaitxe, oiek entzun gaituzte pilotariek. Pausa fitza hartzen dute. Pausa hartzen dute. Pausa tipi bat eta hartzen eta... Amaiur preso balima da. Amaiur handoritan balima da, behar Bon, ez dugu presto, orduan. Eginen dugu... Guk inen dugu elkarrizketa gure artean, berriz. Bon, bainat, ze pentsatzen partida hori buruz eta... ze... Indar berriturik nola ditutzen diren. Endaiarrek hartu dute pausa, baina frango motza izan da. Motza, prisatua dira horiek. Indar ez zauntza dira. Sorta bat edan dute eta presidean segidan joiteko eta
Naiz eta atzerrikoek pausa hon bat hartu duten, beraz hartuko berriz gelitu dira, berriz prest ziren hartzeko nahiarek, zinez nahi dute ritmoa eman eta nahi duzte ito atzerriko pilotariak. Ikusi dute bizkata akitua zirela, atxartzeko lanekin, eta arruan pilota bortitza ugarterentzat, ezkerraz, eta untxasko ere maitean. Jendeak txalotzen hemen, gestu eduruntarik landa, aldiuntane itzulian. Untxasko, beti ezker beren pilota. Xarian txartu dako. Biharrian xarian. Biba horiek. Zinez. Zer gestu polita, bilaguren artean gero. Jendeak ere txalotzen duen. Kusgarria izan da. Pozez da, jendea, behar ikusiko dugu emekian hori. Itzulian hartu du eta segidan sartu da xareak. Gestu biziki edera hor, Jendeak ere oiuka berriz animatzen, ale! Bendaiarrak urbiltzean, ogoita seietarat. Pilota bortitza Bixenteren zaben ere maiten du ezkerraz. Eta bai, animatzen, Ikusen duzuen bizala. Bixentek esatzen da. Bixente, bai zango haikin alun bizala, jendeak ere alainan oiuka. Jendea. Piskat giro emaiteko, endaiarrak bero-bero, eta hoita zazpitan dugu. Beste berdinketa bat. Berdinketa bai. Seigarren berdinketa, azkena. Atzarrikoak asia dira lagitzen. Eta guk ere, bosta beharko dugu piskat altxatu zenta, ez dugu sobera elgarren zuten. Eta aldiuntan, zuk erran zinuena, ez zira endaiarrak kondenatu behar, eta arrazoin zinuen, zenta berriz aintzinan pastu dira, hoita sortzitan. Beti bat beste animatzen, Bai, horiek bururaino laiko dira. Bai, nire belduja da, Bixente eta Ibanek izanen duten gaitasun hori, atxikitzeko, partidan egoiteko. Eta ez ateratzeko, hor Bixente kexatzen ikusi dugu. Behar du... Zior, ez da kuntxa asko horre. Ze presentzia duten atrinketean. Beti hor dira, Eskoalde guzietan hor dira, Eta hori nahi dute, bat besteari txaluka eta zinez laguntzen. Beste dinamika bat dute, oldarkoak dira, intzinkai dira, elgarri lagunduz. Eta hori ikusi duzu, Bixente garrat pixkat hatxantua eta sikatzen bere hatx berri bat, zenta ikusten dute, iria ez dutela, ez dela beren alde. Mikel Lajaldek emaiten zuen eta aholku, ikusten duzu, Bixente garrat pixkat hatxantua. Eta ekizia justa, botian beraz, bera hogeita behatzi garrena, antzine ditugu, hogeita behatzi eta hogeita zazpi. Eskaneko txarrare berriz. Eta honeatzen du, Lehen txarian, azkar nahi du. Airetik lotzen da ugarte, zoizuko zen pilota hau ere. Simista bezala. Teatzen dako. Ez du xantzaiko, Ibanek. Ingi, ez da... Nik uste tiatua duen, Naixo goenan, ederki indo. Aldiuntan ez du bildua alukan, maleruski ugartek. Beraz, perde izanen da pundu hau. Hoita sortzi eta hoita behatzi. Haze partida bukaira ukusi behar duguna, jande. Nik uste, hola... Ibanek saketik iten albadu difentzia bizkat, berri zaintzinen pasatzeko bada manera. Eta guretzat gustagarri. Beti ezkerretik abiatzen da, aldiuntan ezkerdio egiten du. Maleruski, ekizia guztak ez du eman ahalukan, ezker joan da gaineko alderat. Eta beste berdinketa bat da, beraz. Azken hoita zazpietan zen, hoita behatzina ados. Urrun dira, behoroi punduak, Urrun dira denentzat, Bai. Azken parti hau, azken tira hau izanen da, bero-beroa. Hori ona da. Ibanek behatu du epaileari, beran epailea ez da mugitu. Berriz taulatuz. Bizigiuntza. Eta airetik. Beti ezkerrutzen pilota horiek. Ongi, Bixente. Pilota guti da eskun edo erdian gelitzen denik, Horietarik bat izanen da, binana. Tiatu du eskuneko paretekin. Ibanek zuin ongi, eta ekartzen. Pilota edera Ibanek, egibela beharroa ez. Untxa segitzen du garteka, ezkerreko aldera eta airetik Bixentek.
Ezker Untxasko Ugartek eta itzulian ateatuko dako. Beti eskuina, maite duen bezala, erraiten duzun bezala. Eta bai, edera Ibanentzat, zoin ongi. Zepiota, azpian, eta ez da! Ibanen joa, argi dira. Ez du sartu, zuzen gireko sarean duenan, batzutan ez da urgo, ne? Eta, ikusten duzuen bezala, berin nagusiak emantuen da jekak, baina Maleruski, ikusia zuen itzulian biltzen altzuela, baina ez, etzuen aski, oldarrik Maleruski, eta... Urjunegi joan zeio. Eta Bixente garraten zangoetan eruri da, Maleruski. Gaza, bizkat kolpatu kaska bat hartu duen ote. Epaileak ere realitzen du bizkat txukatzeko zenta bustutu baita, eta beste pausa bat, ez duen hain aspaldi hartu zuela pausa. Guai gelditzen dira, gehiago, Akidura hor da, eta pensionearea hunditzen ari da, urbilduz bezala, urbilduz bezala. Gero eta demora gutio da, diferentzien egiteko, azken 10 puntuak. Partida 10. Behar ba Maiur hor gaini dugu eta pilotan hasian zin bizpailu galdera egin du publikoan, entzuten balima gaitu Maiurrek. Pilotariak ere berriz abiatzen dira. Hasteko. Baina Iban Antxorloki berriz abiatuko denez. Eta abiatzen da, Leontan ezker jo egiten du. Zehar usta, Kuntxasko ezkerra zalduen bezala eta heltzen da. Eskundio egiten du eta epaileak, ikusten duzuen bezala. Altxatu du bere eskua. Beraz gorri da puntu hau. Eta hogoita amakana berdin. Gauza berezia entxatu du Bicenteak. Izan du lehen paretak erabili behinan. Haze punduak, azken 10 punduak ikusi behar ditugunak. Hoita amakana berdin, endai errak berriz botzean. Aliuntan eskuneko pariatik, untzasko erosutako, Ibanek ere mandu. Iban, Bicentek, nahazten gira izanekin. Bicentek. Taula luze. Hori. Eta Untxasko Ugartek beti ezker pilota, beti ezker. Pilota edera ateratuko da paretatik, bai. Artesare, baina hor da Bicente. Bicentek, zoin ongi zaintzen duen Aliuntan eskuina, joan dira biaka. Eta ekartzen. Pilota edera. Horra geri da, atzarriena defentsa, hola bai. Eta beti ezker pilota hau, Bicentek ez duen emana, Luka! Eta bai, ari dira jendeanen animatzen, bat bestia bezala, zinez oiuka ari dira lau pilotariak. Hemen gira beraz, Amaiur zuritza. Jose Etxeberzekin, zu edisarko pilotari bat. Kristoin giroa da hemen edisarko trinkete hortan. Partida errak usten dugu, bada animaleko giroa. Eta zinez gustagarria da partida. Holako jende metarek ilana. Ez du sekulan kusi trinketa hola betea eta zinez plazer egiten du. Eta bada zinez giro edera eta partida ederrak usten dugu. Denak gai dira katzakan ezin dira baziz eta onokoan berdin handira denak. Favoritu bat maiteko berdin? Ze maiteko? Favoritu bat? Ez dut ertenal nok iraziko diena. Zinez elgarren beti handira eta ez dut ertenal. Leskarantz, Jose, eta ikusartio. Hala, berriz heldu gira partida untara, zenta zinez gauzak tinki dira eta pundu eder bat ere. Baina Marere Euski inarrunak gartek ezin du uneatu eta beste berdinketa bat izanen da, hogeita hamikagarrena. Hogeita hamikagarren punduan barkatu. Ez da maizola, inar faltak ibeloktan, beti segitzen baitu, baina horretzen segitoa eta alaren txatu da azken momentuan. Atzpuntekin, baina ez du lortu. Zinezala, pentsatzen ginoen intentsitatea izanen dutela eta hor hitzea txikitzen du partida honek. Hogeita hamika berdin. Iban Antxorloki botean. Aliuntan erdi-zerdi, Ugarte Kuntxasko ezker oino. Zendako ez da sartu. Bicente Garratek Kuntxasko ere mandu alde. Ugartek beti ezker. Beti ezker. Bicente Garratentzat pilota edera.
Eta ara, hortik ere nola ekarri duen. Ihuka ari da eta ere maiten du, Bai. Bere indar guziak emaiten ditu pilota hortan. Ugartek, horre, ihuka entzuntan Lehen dugu. sareari buruz giletikola. Ibanek sartu behar luke ba, albadu. Eskoin, Zedioa emaiten duena. eta Zedioa. hori kintzen da. Eta ezin du ezin du ere eman Vicente Garratek. Zinez horreno ikagarriko pundua egiten duena indar ugarteko horreino. Eta beti hendaiakak bat bestia txalotzen eta laguntzen, mintzatzen horreino. Bai, eta berriz aintzinean endaiarrak taldea, gure bizkaitarrekin. Eta etxertzek egan duen bezala, bi taldeak ezin irabaziz bezala dira, bat besteari aintzina hartu nahi baina. Zuaidarrak elgar mintzatu, zengar lagunduz, endaiarrak aintzinean beraz, egan bezala, utxasko Vicentek, zehairia. Ikara egia. Baina hantxe berriz nuen eman duan. Pilotatzara Ibanen zabian atatzen du. Defentsa ederra, bortxatu gabe. Utsigin du pixkat. Bortxaka Iban. Eta beste bat sartzen du. Sartzen du, bera ere, igizari da. Egeusitzea pixkat alde duten mementoan. Aitortzen du, xantza bere alde ukan duela, bera ere, igizasi da. Ez zuen espero berak ere. Igino bat eskapatu dako. Eta hoita amairu garen pundua egiten du hori esker, goita amairu eta hoita ameka. Keinu bat ere indu, barkamen galdez bezala. Bai, jokalaria dira, junta espiritu honean nahi dira. Egotik. Gogor lotzen dira, baina errespeto handienarekin. Zebotetzara, eta junta pale emana zuen bote hori. Eta aldeuntan, endaiarrek zumi pundu hartintuzten zuen, goita malau eta goita ameka. Ejan duen bezala, deia izan dira diskidantzako partide batean, eta bukatu zen Zuraidarren alde pundu batez bakarriko, bergoi eta goita emeetzi irabazi baitzuten senperiko postitan. Eta aldiuntan ere zerbait hortarat buruzari giren ote ikusiko. Aintzinean beraz ikiziak ustak, eskuliko paretik, airetik, alduen bezala Vicentek, ona da. Vicente, zoin ungi Ugartek alduen bezala esker, beti tinkatuz. Ugartek. Itzulian bere ingurua indu. Inarrek argi gehio da, no, egiten duen. Haurrek bezala, itzulia egin du bere gainean. Bere gainean, dantzariak bezala. Iban, oi. Betutak intzen, miran honeatzen du. Trabatu du besoaikin. Mintzatzen dira, aintzineko horiek mintzatzen dira. Utxegin du, segi guai. Epaileari buruz, egin behar den, bat besteari buruz, baina puntua beti segitzen du, jende oiuka hemen, jistuka. Berriz horrekatu da, joko orduan, segi guai, neok ez du abantailik hartuko historio horrekin. Eta ezkerra zehar ustak. Ezker beti aintzin hortan, Vicente! Arribatu da, ez! Ona da, pilotatzara ugarteren zat, oino eskuin, bizira pilota. Eta hau, Ibanek gibeletik ezkerra zuntxasko, eta Vicente garrata aintzinean da, eta Ibanek, eta sartu dako, eta bai. Zinez jendea, sutik da hemen publikoan, endaiarrak edo bizkaitarrak, zaleak, sustut konten dira. Inarrek ere hor, berriz ere usitze pixkat. Partidazuk nola ikusten zidea. Partida polita, eta ni ikusi du janeko segarren aldiz espainolak. Argun trinketean pilotaria di, antxordoki azkar dio du, zakian eta guaikazu. Espainolak indaieko nahi die, antzinean die, guaikazu. Agarz ongi haidie eta behar bat bukatuko dute partida. Eta giroaren aldetik, ze pentsatzen zu giro hortaz? Giroaren aldetik, ze pentsatzen zu zuk giro hortaz? Giroa, trinketa betia, hainiz gazte, eta ongi da pilotantzat, eta bertzaleen haide pilotan, eta erraten bezala berriz, trinketa dia da, eta behar behar idezikote, eta ongi da pilotantzat. Giroaren aldetik bada pixkat lehengo giroa, zuk bizitako giroa? Nik berdin, ni semiak haide pilotan, eta nik berritzen naiz trenetzen ugunean, eta berritzen du da pilota, goiti elu da,
bai kriston pilotariak handiak, bodik azula galtza denetak, gazteak ebadie eta agian beti olako girua izein da trinketetan, eta nik pozik naiz ola ikustia trinketa betia, eta ola berriz agian ikustikot maiz trinketa betia. Bukatzeko pronostiko bat emaiteko? Ni guai kasu, guai antzini handie, eta jokua tinkatzen dute ongi, netzat zuraide mainan hobeto tinkatzen haidie. Berba, antxordoki sakez miniten du, netzat kasu endaiantzat, netzat berba idaziko dute. Mila esker gaintz, Jean-Philippe Idorno, eta ikusarki ordan. Mila esker Jean-Philippe, hala, zuk erranduzun bezala, zinez plazer egiten du holako trinket berri batean, ez dela bakarrik trinket zaharretan, giroa eta trinket berri horretan ere emaiten aldera, eta plazer egiten dauku bai pilotarentzat, bai pilotarientzat. Hala, beraz, azken puntua dituzte, bai ez, eta 32 baitituzte zuraidarrek, eta 35 dira endaiarrak, beraz, partita bukaera bat oino bero-beroa ikusiko duguna. Antxordoki botean. Labur, ez du baliatzen bere sakia. Akidura berba ez ahonda, 37an gaitzako partida eraman dute lau pilotariek, Ugarte Kuntxasko beti ezker, beti ordu bere pilota. Eta ongi jo du Ibanek ere. Obligatua da, Vicente aintzinatia, Ziarusta koneat, Iritik, itzulian jaritzen alko du behar bada. Kerriko du. Ekartzen du. Eta behar nuen ezartzen duen, xareari buruz. Ziarustak, Gibelat, Urruna, Vicente Garrati. Ongi ikarri, etzen egesa, lehatu zen. Pareta. Ai, gauza bera. Akitua da inak. Zangurik ez ditu muitu sobera, baina antzen pilota. Aleki, pilota edera, airetik. Bizi ikarri, Ibanek ere hor. Kaskatzen da, baina beti bizi da pilota. Gainetik pasatzen da aliunta, baina ez taular dioiten dako. Zai, ongi Vicente. Beti ezker Ugartek. Ziarustak ere. Entxatu da. Xare hoiz. Iban ez baitzen bere lekuan. Eta eskuin zoin ongi. Biak egiten dira. Eta bien artean honeatzen dute. Hale, zeginen du, ezkerra zurrona, Vicentek. Ezkerra zeneman ere. Ikaragia. Ze pundua ikusten da putena. Jendea txaloka. Alde honetan itzulian behar ba. Bai, ekarriko du. Bai, punpetik. Kuntxasko, jendea txalotzen oino. Ibanek ajotu du, mine eginen du. Apuña, saldo emezala, Untxasko. Antxordokik, bizia. Ezkerra, zer emaiten. Hale, Vicente Garra, zuri bai. Arte sare, ez du indarra nahi beste bat eman. Eta ekarri, Ibanek, punpetik. Eskoin. Ai. Eskuin jo egina zuen, Untxasko jo egina zuen. Untxasko zemenan ez. Ez tapa xaki. Da, kusi uzu gestu hori, elgarri eta eskua bota. Falta egintare, gandio, elkitiatu zen. Kusiko hauzi hor emekian, eskundio egiten du, eta pam, majaren gainean. Txapa jotzen du. Kamera, Untxasko lekuan dena, eta zuzenean ikusi duzue txaparen gainean joan dena. Eta gure zuragailerak berriz urbiltzen, 53, bitzen tutipi hori urbiltzeko berdin zat. Haze partida ikusten duguna. Ehundoko partida. Goza erri. Bai, xakea bai, bortitza eta ekarriko du, taulari esker. Hale, pilota edera, horberian, eta bere burua botatzen nobean. Untxasko emana zuen. Eskuzartak hemen, dardaran. Emanazakon bakarrik behartzena ez sobera, eta lehertu da pilota, eta ikusiko duzen bezala, ezin du ere eman, Maleruski. Urtion egin dugu... Kusiko duzu hor, Untxasko, bi paretak, eskin motza, bere pundua, eta pilota lehertu da. Ezin du ere eman Maleruski. Eskin motzarekin hola paretari kontra egiten da. Abiatzen da Iban Antzordoki berdinketaren zat, 34 eta 35. Otego, jarirako, behinan jondako. Eskun, ez. Nahi zuen eskun jo, behinan azpean gelditu da. Ara berdinketa berriz. Eta bai, berriz. Gure bosta goitiktu beharko dugu, eta bada animazone hemen, jendeak txaloka hemen. Bat bestia rentzat, eta 55garrena beste berdinketa bat izanen da, 10garren berdinketa, 55etan. Eta fite joiten da berri sekatzera, Iban. Eta neok ez erran nor pastuko den berroguietan aintzinean. Zaila, xake ona,
Hori, nola kendu duen, eta beha sarean, Pitako sartu, dumitan zen. Argi-garria. Erdien ustendu aldiontan. Akitua dira, beha, denake, nola... Eta haure, untxasko ezkertzen. Eta ekartzen, horra geri da, defentsa. Bixenteren defentsa, lehen aipatzen ginoena, hor da. Zoinpuiki, ezkerrekin. Airetik hartu behar zuen, bai. Ugartek heltzen, bai heltzen da. Bixentek demora bai. Eta hoieren dumitaltzen, etzen dugun, eta Bixenteren nahi ekeria ikusten duzu, bizpailuetan eman ditu indar guziak. Eta zure iberrak berri zaintzinean, hogeita 6 eta hogeita 15. Ze partida bukaera ikusten duguna jande. Bai, lehen egan dugu eta Bizkaitarrek reusitzea berekin zutela eta egia da alagertatu dela kolpe batzuetan, menan gero ondotik bi aldiz eskuintiatute, bi aldiz marra, eta hoaiatik Bixentek du kantioina atxeman. Orduan, iduridu pixkat itzulikatu dela. Ez baitute amore eman atzarrikoek, eta hor dira, bai, puntu bat aintzinean. Are, ikusiko dugu. Iban Antxordoki aintzinean botean beraz. Hori Ugarterentza, beha ere maiten du, bai altzen da. Berriz Ugarterentzat izanen da, berriz ezkerdio egiten du, Xuxen aldiontan taula. Bixente Garratek untxasko, kaskoa, eta hona da. Hoi pareta. Behar zuen kendu, sarean zen. Eta edera Ibanentzat, urguna, airetik hartu beharko du Ugartek, hartu du, bainan, ona da! Ze punto egiten dutena, behaz ez hori, zoin ezkerren. Ale Ugartek, guai, berriz ezker, Iban hor da, bino, untxasko, Bixente. Ugartek, ezker, untxasko. Nola diren, erri da bino, azken punduetan, olako intentsitatean eta eskuina. Eta gorri zaren da. Eta ikusten dugu Iban Antxordokik Mareuski ahampako baituela. Hogeita 6 berdin, jaun handeriak, pariuari goi gaiten den bezala. Azkena hogeita 15etan, hogeita 6 garrena, Hamika garren berdinketa. Eta Iban Antxordokik ahampako ditu eta horra hatsa hartu beharko du, beraz pilotariak denak ibera joiten dira. Ikusgarria da hemen ikusten ari girena, pentsatzen zuek ere hor zuen pantailen aintzinean gozatzen ari ziztela. Plazer da, horako partidaten eskaintzea. Hogeita 6 naberrin, zinez lehen partida hula izan baita ere hor. Hitzeman guziak atxikitzen ditu partida hunek, ikusten duzu hor bere zangoaren luzatzen Iban Antxordok izan eta iduridu badituela rampa batzu hor zangoetan, hor balden bezala, ikusten dugun partidarekin. Zinez ez dute deus barkatzen eta niok zinegan zebilakatuko den partida hau. Kaso. Hendaiaka, kasu, biak ani animatzen, ariatzen da berriz botatzerat, beraz ekizia gusta, hogeita 6 garrena. Ze abiadura. Eskuneko pareta. Badulekua. Bixente Kuntxasko ere maiten. Taula Luzia. Bixenterentzat gogorra, bian ere maiten du erdira talduen bezala. Ugartek, beti ezker pilota hau, Bixente Kuntxas egitzen. Fite alduzen hori. Edera ekirentzat. Bixentek ongi iduri du berriz, hor finitzeko. Iban da behar da akituena. Beha, rampa aldu zaio berriz. Zangotara egiten dio. Herrestan du bere zangoa. Eskuin, baina Bixente hor da, ez du nahi bezatiatu. Untxasko heltzen da, bai heltzen da. Ugarteren pilota, itzulian, iran ziarrustak ez dako sartzen. Eta Bixente hortzen. Ugartek beti ezker. Untxaioa zen horire. Ugartek ezkerraz untxasko. Eta urruntzen. Ofritzen du Ugartek ere. Hatsa hartzen du bi piloten artean zinez. Inarra, txauntua da. Baina behan hontzen, beharrik horindako. Inarrendako, ez da biziki mugitzen horlago. Lau bost garren marra hortan, ahalbezen guti mugitzen da berak ere baitu. Eta sartzen dako! Jendiak xutik dira, berak ere ahampak baditu, mugitzen tala. Iriza da. Zinez, iriza. Edo sufrimenduz ez dakit. Konten da. Sekundioa egin duela, eta sartu dako. Zinez bere situazioa du.
Bai, Hoita, zamazazpigarrena egiten du. Ze partida ikusten dugu nahi, hande. bai. Iban ere hor zango baten gainean da erdi errenka gehizua, Denak- eta alden guztia egiten ditu aintzin hortan, eta egiten. Eta Inar ere gibelean hola zen, atxauntuik, hau jageri da, zen ongi jotzen den. Ahal guti, hala, eta Ta bea, sartzen dako, beha, zazu. Zon kontent, gure izena. Iduri do partida irazi duela. Ez da, bakarriko eta mazazpiten du, ez da egina. hiru dira eta zoinkario diren puntuak, bai. Zoinkario diren. Bai, zinez, bai. Zinez hor, hendaiarrek hartzen dute demora, eh? Bai. Zinez, osten ari ziren, atope egiten Bai, den bezala, segidan baina hor, joiten denek ziren, badute baina- beharra hatxarren hartzeko, eh? Bai, Inarrek behar jampa astapenik ez du innokoan, baina atxa hasteko bildu behar du. Bai, laburtzen da, Atxautua laburtua da, dakote ere. bai. Ara. Bai, orduan aski errepikatu dugu, inan trinketa hola bete, olako giroa, olako partida. Ekartzen daukute zer gai, bizkaitar horiek. Agunt ados nahi zurekin. Ba, ostion errandu bide ondok, espainolak, ez dut uste galdetzen bat diegu ados izanen direnik. Apantzik, ez dut ustez. Guk bizkaitarrak deituko ditugu. Uste dut beren nazional, beren espainola selekzioa errefusatu duten, Hori bera, ez gainera. dira hartaikari. Eta hon ateldu dira Euskaldunen artean iten den txapelketa untara, ez duten nahi Espainien izenean ari nazioarteko txapelketetan, oi? Txaskoekik, airetik Ibaneka, pilota gogorra ezkerra zere maiten duen hauntza asko Ugartek, Vicente Garratek. Eskuin. Xiloa, esten du eta ezin dute bildu, ez da. Bigarrena du hola iten duela. Ez tala egina, hola. Erakusten du bere, gainan kondatu beharko dela oino. Hoita amazazpina berdin. Partida erditan ukandu. Holako utxunea, eta behinan behiz piskortua da. Bai. Jendiak txaluka. Pilota kanbiatzen du. Biziki untza Ibanen autua, memento untan importanta. Hiru pundu zoinkaio diren eta bat edo beste sartzen ahal badu botetik biztan da gugotik hartuko dutela. Eta bai, memento untan gehiago ino, bai. Ostean elegizketan denek maite zutela pilota berri-berriak, ikusiko nolako hartu duen Ibanek eta zer eginen duen. Ahal guziak emanen duela bote hortan, biztan da, Vicenteren ere laguntzeko eta hatxaren hartzeko. Horiatzen da, bote laburra, hori maiten du Ugarte kuntzasko. Gerri kolpia ikin hor. Eta berriz abiatzen dira, berriz ezker. Vicentere, ezkar. Ogoita amazazpina, biztan da, biziki importanta dela punta hau eta neok ez du amor eman nahi. Kiziarustak airetik, Vicente Garratek ahal duen bezala, beti ezker galere, biztan da ez dela hartapeneko zaila indara. zen, eta Ibanek kendu du, Ziarustak artesare, ez dako sartzen, itzulian merba bilduko du Vicentek. Bai, badostia. Untxasko. Ugarte hor da, beti ezker buruz, nahiz eta ezkerreko pareta unkitzen duen. Fite heldu zen, eta kendu du hor dire, airetik, ekik. Ugartek, beti ezker. Vicentek ere besoa untxa zabalika. Zoin ongi. Ezkerra zaldi honetan, kasu pareta hemen, aintzinetik hartzen du Ziarustak. Berriz pilota edera aintzinekoaren zat. Artesare, biziki untxa. Ez dako sartzen, eta Vicente lurian. Itzuliko bat egin du eta ezin du ere eman ari izan. Biziki untxa joa zen hori. Gurri izanen da, ogoita emezortzigaren pundua. Ogoita emezortzi eta ogoita amazazpi. Zuraiderak gibelian hor, hatxa hartzen, bakarrik hiru pundutan ditelarik partida bukainetik. Ara, eta jendea oiuka eta erdi kantuz ere, badituzte beren lemak edo. Zinez, plazen egiten du horako giroa, intzutean tinker batzean, ikusten dugu hainbat gazte eta hola, zinez, ondoko egunentzat, ondoko hilabetentzat, plazer egiten du eta araiz izanen da horako gure trinketetan. Ziarusta, botean, ogoita emezortzigarrena, zer dibatuko du, eskuretik bedizuntzer eskuako, Vicentera untxasko ere maiten. Ze xakeak ekarri dituzten, biek ere hor gibeletik, argi da. Ara, jokoan jende isiltzen da, Bada olako tentsio bat, bai. Ibanek utzi behinan Vicente hor zelako beharrik.
Iban handa geldi-geldia. Ale, Vicente, zuri da, erdian da. Hori, Eskuna, ausarta. ateratzen dako zirrustari, ez dako sartzen. Hauai komediak. Vicenterentzat. Ai, Alue bezala eta ez, berriz lugian gure Vicente. kokatu zaio. Berriz lugian gure Vicente. Talegatu da. Bai. Hau guziak egin ditu, baina berriz Hendaiaren alde izan da puntu hau. Bai, itxura guzietan gorri aido hartzen Eta- partida honek. Gorri, Bizkaia gorri. Jendea berriz kantuz bai bizkaitarrak hemen oiuka eta kantuz eskuak altxaturik beren azken puntuaren zat, Mikel Larralderea bere pilotarien laguntzen alduen bezala. Azken puntua dugu, 29 eta 27 den ondileak. Ez da bururatua. Ea zehar ustak, Hendaiarrak ere atzarrikoak pres dira. Berriz entzultzeko pilota hau. Ale, Kasu bai, botea, eskuzartak. Eskuzarta, azken botearen zat. Azken botea ekirentzat azteko. zerrustarentzat. Eta bestentzat ageriko. Geratik, eskuneata, Bai. Bizentek Eta eta Xaketik. Eskuniman. Eta bai, Txapeldunak. Hendaiaren poza. Eta bai, Marenuzki ez da Eskualeriko xapela ez da. Ea zuen, denak zuena xutek donen. txaloka. Bizkaitarrak txapeldun. Eta bai, kirolariak zinez. Ipar Euskal Herriko txapeldun Bizkaitarrak. Gaitzako partida erakutsi daukutena. Bikain. 57. Konten dira. Bizkaitarrak kontenta da baina nolaz ez. Bat bestaren Bai. besuetan normalden bezala. Ikara egia da, induten ibilbidea, joan den urtean bigarren mailako txapeldunak atea dira. Beren zaleak agurtzen dituzte, Eta bai sarean, bai aurten publikoan, lehen mailan. ordenetan. Eta beren zaleak Oiuka eta Kantuzari, ez dakit, kamerarik badenez behar baitzultzeko hemen giroaren ikusteko pixka eta... Ba, gero atzarriko eri pentsatu zor, burua apar gaizoak horien dako gogorra da. Hala, garra jauna Hemen- hiegeri pentsatzen bai, alainan, hori da. momentu gogorra da berentzatzen eta 27 berdin ziren eta zinez partida ederra erakutsi daukute eta Bai, eta Diagnostikoa. aldian dira gainera bi pilotari horiek erakutsi dute finala hartio zoin partida onak eta zein azkar ziren eta egun irabazteko bazuten manera. Baina atxeman dituzte hor hor ikusi duzu hala. bi pilotari azkar parean eta ezin izan dute, baina Hala ikusi duzu bezala. meximendu osoz. Emekian bi hendaiarrak bat bestearen besuetan erortzen ikusten duzuen bezala. Zinez beren poza hor. Baute meximendu, badutuzte horren pareat unat egiteko aldi guziz iparaldeko trinket hauetarat eta hala. Hor, zinez eskertuak dira eta beren Ara, besarka da, esku eman Beren eta indarrak besarka da eta- bat. hala, beren zaleeri buruz aipatu ginoen bazela autobus bat dina Bizkaitik eta hala, ere biztan da konten direla eta Bai. eman dutela boza horien laguntzeko. Biziki partida ederra ikusi dugu, ikara erri ederra, balio zuen beha egoitea. Behar bada argindar galtze horrek Beste zerbaitek piztu egin du duen. sua, Bai. hola Piztu egiten du, da. piztu du, bai. Nahiz argian ekez piztu den, Bai. zinez, jendea ere goitatzen zuen, ez da mugitu, Bai. Jone Muscarritz errandakote, hala, sumit minutuen afera zela eta jinen zela, bazakien. Eta Luzatu jendeak, da hala. behoi minutetara ere, Bai, baina iraungo. zonbait minuta dira horik, Hala. Bai, baina balio zuen hemen beha egoiteak. Eta pilotariak ere, egon dira, hor, trinketen barnean, argirik gabe, jo eta jo, Hala, eta zuk erreten zinuen ikusi dugu hendaiarrek hurbildu dutela, beren ikurriña eman dutela lepoaren zulian eta soraze beste Bilbao bat bezala soraze. Bai, behar Podio da. bortan soraze behar erakutsiko nahiko dutela. Erakutsi nahi dute Euskalduna direla, eta Hori da. ara, oino gaur egon batzuek espainolak deitzen dituzte, baina ara, behar da, mezu bat da, garbi-garbia jenden dako Euskaldunak gira. Hala, ikusi duzu ere gure platuan lekuan emanen dira, bizten da erraiten dautzu eta gero ikusiko ditugula pilotari horiek, zenta interesgarria izanen da jakitea zer dioten partida ederruntaz, jendeak txalotzen ari dira, zenta guai emaitzak emanen baitituzte ligako buruzagiek, batzordeko buruzagiek,
eta gero pilotari horiak ikusiko ditugu gure platoan, eta interesgarria izanen da, ikusteko zer nola bizikoan dituzten momentu hauek. Bai, gero ari begira gauza edera da ikustea, eta ikusten ditugu hor Inar eta Eki hemen Endaiarrak taldearen izenean, baina txapelketa guzian badira bereziki Gipuzkoako taldeak ari direnak ligako txapelketan. Eta gero eta gehiago izanen da hori, pentsatu trinketa jokoari ari direla Euskal Herrian ere, eta Euskal Herri mailako txapelketak eta egiteko biziki interesgarria da. Hau da erakusleioa, hemen dira giri, baina gero eta gehiago sendida ere txapelketetan. Beraz, antzok errandun bezala, txalo handi bat egiteko lau pilotari horiek, eta denek badute mehesimendu, eta jendeak beraz, luzaz txalotzen dituzte normalden bezala, eta zuk gaiten zinuena, kilola dela nagusi, eta pilotariak bat besteari txalotzen dutela, eta eskertzen dutela, eta esku emanez. Beraz, txapela joanen da Hendaiarrat buruz eta Bilborat buruz ere. Bai. Hore, txaloak eta eskizaktak. Aintzinean emaiten dira, ezatozte aintzinera bai. Egan, podion frango berezia dutela, beraz, sigatzen dute berra Oskar bat goiti behiteko, baina hola da, beraz. Gorde nahi zuten babeslea eta nik ere egin ezake. Eta Endaiarren poza ikusten duzuen bezala, bere ikurina espaldetan pilotariari, zinez plazer egiten du holako ikustea. Eta beraz txapeldun ordea atzarrikoak, Iban Antxordoki eta Vicente Garrat, bizten da horiek ere bautela mehesimendu. Bai. Vicente Garrat ere bere hauztipiarekin, momentu hori partekarazteko bere hurbileko bizten da plazer egiten duela eta nahi dutuela horiek partekarazi bere hurbileko ere behaz. Merezi dute seurki atzarrikoek eta pena pixkatere emaiten, eta erakutsi dute jokoan hor zirela, ez da partidat galtzea erganez, eta bertziak nagusi ziren, ez elgarren bete ziren, eta bururaino mehezitua zuen, eta sasoina iso eginta ere bai, baina badute bigarren xapelketa bat, Euskal Herritik kanpo, eta... Aztapinan erraiten altzun, adiskidantako partida batean atzarriko pilotariek irabazi zutela txantxo txipi bat, ez? Bai. Senpereko bestetan, aldiuntan Endaiako pilotariek izan da itzulia, zenta irabazi dute hiru txantxo txipiz, beraz ikusiko ondoko egunetan eta Frantziako xapelketan horino zerremain duen, menan, zinez, gauza edera ikusi dugu egun segur dena. Beraz, Mikel Larral ere bizten da horrek ongi iturria egin baitu hegoaldeko pilotariek eta plazerrekin hartzen du opari hoi eskaintzen dakotena batzordeko... Endaiarrak behar batasunak eskuska aspaldi etzuen olako titulurik ukana, Bizkaita geri esker, eta ikurriña ateatzen dute. Eta ikurriña lau pilotarien artean emaitu dutena. Eta horrekin erakusten alda ere, Frantziako txapelketan parte hartuko baitute bi taldeek, Bizkaitarrek, Lapurtarrek, Endaiak izanaz lizentzia, posible dela, Euskaldunak ere beste errietara joaitea pilotan hartzera. Zinez, irudi edera hor ikusten daukutena eta jendeak ere luzaz txalotzen ditu, saian ikusten ditugu sariak emaitean jendea eskapatzen dela eskun eta ezker beren etxetarat, eta hor naiz berant izan den moztura horren gazik ere, jendea horregon da eta nahi zuen zinez atxiki giro hori eta eskertu lau pilotariak. Bururaino senditu giro hori, senditzen baitzen gero ere sari banaketan biziko zela berotasun hori. Bihitzez erraiteko, zenta gure pilotariek hartzeko dituzte sobita argazki hoino, pilota ez dela siguran gelditzen, eta ondoko egunetan ere izan dela finala batzu,
zoin finala izanen diren, heldu den larun batean izanen dira Lekornen Espana izoker, ni paperak atzen bali maitut. Beraz, aipatzen antzuen, bai, Lekornen izanen dira, heduen larun batean, abenduaren 21 larun batarekin. Beraz, hor, lau partida ikusiko dituzue B mailekoak. Beraz, hor, gazteak ikusiko dituzue. Gero, artekoak izanen dira, hor, lehiatuko dira, Sarako, Izarrako artekoak oian Irribarren eta Lauran Izalde. Eta Lauran Izalde, bai, izaltzetu duntza, bai. Segitu ditut ere mementoataz, bai. Eta aldiuntan ukan ditute, parian ukan dituzte Baigurriko Joan Elgar eta Nikola Ezer. Beraz, pilotari horiek, beraz, lehiatuko dira B mailako artekoen xapelketan. Eta gero laugarren maila izanen baita, ez hor ekipak ez dira oino ezagutuak. Eta hirugarren mailan hor izanen dira airetikiko lekuko ekipaz, eta Lekornen gertatuko da partida hau. Beraz, Jérôme Duar eta Vicente Larramendi, hauzoak, hasika. Hariko dira amikustaren kontra, Philippe Aguer eta Arnaud Abadi. Beraz, hala. Batzordeko partidek segitzen dute ere. Aintzina, gero biztanda izan dira Frantziako xapelketa ere lehen mailekoentzat eta hola, segituko da aintzina. Beraz, jendeak joaiten dira. Bai, eta gero hor eskuskan behar bururatzen da bidazkakoa ligarentza, baina oino beste espezialitatean, jokamoldetan izanen dira oino... Hala, untsa igortzen hau zuzua hitza erraitekoa apailatzeko hala. Eta beste jokotan, sistera joko garbi, eta horiek denak ere pentsatzen dut kanaldudek mentotez pasatu behar dikola. Pilota zabala baita pilota batzordearekin errandan ginuen hilabete guzi zaren zela pilota kanalduden zuzenean. Beraz hor bazuen hiru aldiz ikusi dugula eskuska, hiru aldiz hemen plazer batzen irisagin, eta hoai ondokoan ez da eskuska izanen, eman joko garbia izanen da uste dut urtahilean hiri bururun izan behar bai ginuke, final batzuentzat, gero otsailean izanen da xarea normalki berria trinketetik. Eta hala, gero primadera ribuz ere beste finala batzu, eta gero... Nesken finalak ere bai, palantxan. Neskak ere, hori da. Beraz, hala, aipatzen ginautzuen bezala pilotariak hainitz eman dute, baina oino hitz eman zaukuten hori zanen zirela, beraz mintzatuko dira, leireri hurbildu dira eta elgazketara bat eginen dute pilotariak, eta interesgarria izanen da, zinez ikustea zer nola sendituen partida hau. Bai, ene ustez, irria izanen dute oino Espainetan gure bizkaitarrek, eta ea besteek atxikitzen duten ere kuraia pixkat elkarrizketen egiteko antxordoki eta garatek. Ikusi ditugularik ale bukaeran zuetan sobera joa iduri eta zinez kontentziren partida hoi erakutsirik mail hortan eta nostuko... Baina pentsatzot alare etxipena hor dela eta ez da egez horako partidari gero horako xista da horren kentzen, baina pentsatzot badute aski jendetasun eta hola behiz eta indar bat egiteko besten artean. Azken bi aldietan ere hurbildu ziren nostuko elgarrizketen egiteko, baina ez dut dudarik hurbilduko direla eta hori zean direla present sobraze. Bai, berkin. Leire pres bali mazira, guk gauza hainitz erran dugu, piskat oiuko ere izan gira, nik ene aldetik senditzen dut ene boza galtzen hain nintzela, beraz guk ere... Berotu gira gure pixka bat, eta behar zen memento bat ez, eta hemen trinketian berian oiu eta eskuzartekin eta bazen sekulako giroa, eta guk ere ahotsa behar ginoen altxatu pixka bat, eta gogotekin dugu. Plazer bat izan da. Bai. Berek eraman gehituzte, partida berek sortu dute, eta giro hori, eta berek ere eman. Leira prestatzeko artean eman dauzkitzuet bi emaitza ostean eman dituztena, beran etzinezten berriz errepikatu dituztena. Atzo ere izan direla finala batzu senperen. Naiz eta gazteak izan diren, eta horari ziren Sarako ekipa, beste Sarako ekipa bat, Julen Mariluz eta Unai Etxeberri gazteetan, beraz nagusitu dira. Berrogoi eta hogoita ameka, Azparneko lehen ekiparen kontra, Peio Irribarn eta Iban Izoko.
Beraz, ala, gazten mailan sarara joiten da xapela. Eta bigarren mailean, hor ari ziren beti lekornen Irisarriko David Etxeto eta Nicolas Dufo lau errikoa. Eta hauek irabazi dute Frango Aixe, Ailikeko ekiparen kontra. Zenta hor ari ziren Iban Jauregiberi eta Bastien Irribarren. Hala zer erran nahi ginuen, behar ba leire orain prest litake, beraz emanendako gugu hitza. Beraz, leire pilotariak urbilu direnez eta zer modutan diren. Zuri leire entzuten bali magaituzu. Eta guk agurtuko zaituztegu, mil eskerra handi bat zuri jande. Bai, mil esker, bainat. Plazer bat izan da partida honen eta partida hauen komentatzea zurekin eta ondoko egunak hartio. Bai, ikusarte eta gora pilota. Zuri leire. Mil esker hainitz bainat eta jande partida horiek komentaturik, bi partida gaur atxaldean, bat gazteena hemen ditugun Jon eta Patxirekin, eta bat zaharragoena hemen ditugun Endaiarrak eta Atzarrikoekin eta partida ikaragarria giro ikaragarri batekin. Hasiko gira ziekin gazteak nola pasada zuen partida? Partida ongi pastu da, aski irazi dugu egun, baina lehenik zaila zen. Ongi haitu gira, Jon bizki ongi haitu da. Ni lehengo xakea falta indu, eta pixkat stresatua nintzen, eta gero partida Jon da, guretzat hobe. Aspaldian elgarrekin ari zizte edo nola pasatzen da? Lehen urtea da, eta ni normalki ari naiz zenperen, eta etorri naiz Atzarrin Jonekin aitzeko, eta biziki konten naiz. Talde polita egiten duzu hasteko, Jon ikusia zintudan, baina hor zinez bikote polit bat egiten duzu. Ados zirenekin amaiur? Usten da maila berekoak ziztela, ez da alako desberdintasunik eta aski kompletuak zizte eta ikusten dari kantsa barnean untxako matzen ziztela biaka. Eta beraz heldu den urtean bigarren mailan. Ikusiko, normalki bai. Normalki sigur da hor, gero. Bai, sigur da, bai. Ez zuzue berritzinen artekoen mailan? Ez duztez. Eta gure bigarren partida, txaldeuntan izan da Endaiarrak, ordean Iñar eta Eki Iban eta Bixenteren kontra. Ze partida, giro ikaragarria, partida ikaragarria azken memento arte ez dugu jakin nok irabaziko zuen. Bibaziek lauak, goresmenak. Nola bizi izan duzu zuek partida zuen aldetik? Bueno, hasieran uste dut beraiek jarri dutela erritmoa eta asko mandiote pilotari. Baina, gero asko jokatu gabe, saketik min eginda partidan jarraitu dugu eta uste dut azken txampan Inarre partida bere gain hartu eta horri eskerri irabazi dugula. Zuek Atzarrikoak ere partida ikaragarri bat egin duzu ez, duzuela asatu neoiz. Memento batez 7 puntu ere aintzinean, Endaiarrak berriz din, gero zuek gibelean berriz din. Ze partida nola pasa duzue partida hori? Partida zaila izan da, animaleko giroarekin, ikusi duzue, pentsatzen. Eta Endaiakoek partida gogorra dute, eta txake hainitz hartu, eta defentsan azkar-azkarrak, eta partida zaila. Hasteko guk goresmenak jaiten dauzugu, ez dakit ados zirenez, baituzu galderak horientzat? Bai, egia da hor kanpotik hasteko ikusten zen kristoin giroa zela. Eta ez dakit jan zuen jokoan atseman zuen estresa pixka bat ukan zuen giro horrekin. Zo adibidez, Ibana? Stresa sintu zu? Ez streso bera, ongi da horako partida jokatzea, giro horrekin ez da usu argi batzen, ongi da. Zure aldetik, Eki, zuretako? Azkenean jende horrek eta giro horrek niri gutxienez partida sartzen hau eta gaur hau gutxik egongo balitz, segurenik enuke partidan bukaerara konzentratu eta enintzen konzentratu eta ditxiko. Eta horri esker eta etorri den jende pilari eskertzeko jarraitu du lanean eta txapela txera. Gero ikusten zen ere momentu zailetan, berdinketetan eta batzutan izaiten ziren falta batzuk, falta
tiratuz edo egiten zinutelarik, falta egitean jendearen erantzunarekin ez zinezten piskat urduritzen gero? Vicente, ez zinen stresatua, jende hau juka hasten zelarik, petxo bat egiten zinuelarik, edo nola hartu duzu hori? Ez da gu iparaldean ez gira inbeste usatua, holako giro bat ukaitea trinketean. Zuraiden badugu beti, zuraiden jende hola. Baina, ni ez nahi sartu partida. Ez nintzen nire mailan, partida honetan. Bote horiek sartu nahu, amabost bote hola, eta gero falta... Ez nuen ongi senditzen pilota eskuan, eta... Izi gaki zailatzen handaia taldeare ibazteko. Zer izan entzen forman izan bazinen? Zenta partida ikaragarri atera duzu ala ere. Mi esker, baina... Ez niz konten nire partidaz. Eta zuk ekin nola bizi izan duzu? Txapela buruan nola bizi izan duzu partida hori? Ni egia esan oso gustora ibili naz. Vicentek esaten du ez duela gozatuz, baina nik uste finaletan askotan zaila dela gozatea eta aldenarekin emon bazaiola pilotari, partidan sartuta jarraitu, segi eta nik amendik eskertu nahiko nuke Bizkaitik etorri den guztiei eta Handaiatik etorri den guztiei. Haiek barik nik uste partioa ez genukela irabaziko, niri behintzat partidoan sartuta jarraitzea egin diate eta haie izker irabazi dugu eta hori esan dakoa. Finaletan joko ona egitea askotan ez da erreza. Así que Vicente eskatu horregatik partido hauek olakoa direla. Gazteek, zuek ere ikusi duzue azken partida hori, haundien partida, zer pentsatzen duzue, meia emaiten du pilotan segitzea, nola ikusten duzue zuen segida hola ikusirik partida? Ikusten dugularik olako giroak eta dena, bai, motibatzen du segitzea, zenta olako trinketa bat egun hola betetua, da irudi biziki eder bat, eta bai, segitzea nahi ematen du. Bai. Eta zuk, Patxi, nola bizi duzu hori? Giroa handia zen, eta hemen iparaldean ez da initz ikusten, eta nik uste domaia da. Eta bai, seur motibatzen du hola itzia, eta espero dugu egun batez hola itzia. Eta zuek, zaharrek, handiek, ze jaiteko duzie gazte horiek zuen einera ahibatzeko? Duzu hitz bat, kontseilu bat, denek, bat bakotxak, nola ze janen duzu gazte horiek segidezaten pilotan? Jarraitzeko, azkenean gustatzen zaigun gauza bata, eta bizitzan gustatzen zaizkigun gauzak egin behar dira, eta gero horrelako egun bereziek ematen dizute indar hori, zuek esan duzen moden, jarraitu eta motibatzeko, eta asko jolasten duzue, daukazuen adinerako, eta gu baino gehiago jolastuko duzue, seguru. Gu asteazken guzi zaiekin entrenatzen gira, orduan badakigun horari diren, ute maila izigarri hona. Eta heldu den urtean zein horretan zerbait inen dute, pentsatzen. Hori, pelotan jokatea gustoko badute, pelotan segiteko eta disfrutatzeko, eta hori. Lanean segi, garai hobeak eta txarrabak etorriko dira, baina bueno, gustoko baduzue pelotan jokatzea segi pelotan eta hori, disfrutatu. Mil esker hainitz hasteko zier pilotariek, ikaragarriko atxalde goxo bat pasarazi daukuzie guri deneri. Mil esker hamaiok zurienekin izatenik ere, mil esker segituzien guzieri eta publikoari olako giro ikaragarria emanik trinkete untan. Eta horretarazten dizuet, hiriburun behiz ikusten girela urtahilaren 18an, Joko Garbiko partida bat zuentzat esker paretean. Mil esker behiz ere eta ongi segi eta jo pilota.